berdin da nondik datozen arazoak. Guk surfeatu egingo ditugu. Nora, noiz, nondik etorko diren olatu gargoizin. Nondik etorko diren olatu gargoizin. Gorputzei, zatitxutei, olatuk edo biharrak eraginde. Begizeko ritxutei, gehiek edo desalak ziketute. Zelan, nora, noiz, nondik etorko diren olatu gargoizin. Nondik etorko diren olatu gargoizin. Baloie, autu nosti guztire bidien erreiak aldute. Osta belanera beste 8 ordu infernuen. Orduek gero eta luzi hauek zoratu inbidot. Egunek gero eta labur hauek. Zelan, nora, noiz, nondik etorko diren olatu gargoizin. Nondik etorko diren olatu gargoizin.